Egunon, abuztuko 24, asteazkena. Gaurko egunez, duela 550 urte, 1572ko abuztuaren 24an, Parisen San Bartolome gaueko sarraskia. Frantziako erlijio gerra zibilen baitan izan zen. Egun hartan Parisen milaka higanot bildu ziren Enrike hirugarrena Nafarroako erregea eta Margarita Baloiskoaren arteko ezkontzaren karietara. Ezkontza hori protestante eta katolikoen bake itunaren ondorioetako bat izan zen, politikan higanoten parte hartzea onartzearekin batera, baina ez zuen onarpen handirik jaso. Higanoten bendak apurtu eta 3000 hil zituzten. Higanotei 17. mendeaz geroztik protestante deitu ohi zaie.